Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahi edan. Euskal Estatistika erakundaren datuen arabera, 2020an Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 18 urtetik gorako biztanleen batez besteko errenta pertsonala 0,9 jaitsi zen aurreko urtearen aldean 205 euro. Jaitsiera horreko 22.343 eurotan utzi du batez bestekoa eta errentaren gaineko zerga eta gizarte kotizazioak kendu ondoren 18.818 euroko errenta bihurtu da erabilgarria. Gehienak lanerik datozen errentak dira eta horien atzetik datoz transferentziei edo gizarte prestazioei dagozkienak eta distantzia handira jarduera ekonomikoen eta kapitalaren errentei dagozkienak. Jakina zifra horietan ez da islatzen inolako diru sarrerarik jasotzen ez duen adin horretako biztanleriaren 14,6%. Zenbaiten ustez kopuru nahikoa izango da aipatutakoa eta ziur aski gehiago jasoko dute. Egia esan kopuru hori apala izanik ere ez litzateke hain kezkagarria izango herritar guztiek kopuru hori jasotzen dutela esan nahiko balu. Nola nahi ere aurreko urtekoa baino txikiagoa da eta horrek eragin handiagoa du gutxien jasotzen dutenengan artean errentek bera egiten dute eta inflazioak gora egiten jarraitzen du botere ekonomikoak eta horien zortasunak berriz progresibotasun fiskal handiagoaren eta neurri gabeko etekinen kontrolaren aurka daude. Arratsaldeon guztioi, langileen 25% erretiroa hartuko dute 10 urteko epean eta horren aurrean Confebaskek neurriak eskatu ditu langile etorkinen sarrera errazteko eta jaiotze tasak igotzeko 400.000 langile beharko dira 30 urtean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako patronalak erronka demografikoaren inguruko ikerketa egin du eta ondorio argi bat plazaratu du. Egun Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen oparotasun mailari eusteko 400.000 pertsona txertatu beharko dira lan munduan urrengo 30 urteetan. Arazo demografikoa agenden erdian jartzeko eskatu die erakunde publikoei eta enpresei eta estrategia bateratu bat aldarrikatu du. Diagnosiaren ondoren Isabel Busto, Confebaskeko presidenteak arazoari aurre egiteko konponbideak proposatu zituen. Atzo bi dira ardatzak jaiotze tasa handitzeko neurriak eta lan immigrazioa erraztea azken horretan jarri du arreta eta salatu du traba burokratikoak arazo handia direla. Alde horretatik migrazio politikaren eskuduntza osoa Jaurlaritzaren esku gelditzea eskatu du lan eta erresidentzia baimenak hemen kudeatu ahal izateko. Gai berean nabarmendu du eskertuko litzatekeela agiri guztiak egiteko leihatia bakarra egotea zehazki pertsonak irista erraztu behar dela adierazi du. Arlo ekonomikoa egun honek badu azpimarratzeko beste hizpide bat. Pedro Azpiazu, Jaurlaritzako Ekonomia Sailburuak Gobernu Kontseiluak gaur onartu duen Euskal Autonomia Erkidegoko 2023-ko ekitaldirako aurrekontu orokorren proiektua aurkeztu du. 14.250 milioi eurokoa da onartu berrien kontua. Hau da, 8,7ko igoera 2022ko aurrekontuen aldean, zerbitzu publikoen mailari eusteko eta Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomia bultzatzeko berme gisa planteatzen dira aurrekontuok munduko egoera ekonomiko nahasiko testuinguru batean. Aurrekontuen proiektu honen oinarriak oso sendoak dira eta haren kaudimenak bermatzen du Euskadi gai izango dela bere zerbitzu publikoen mailari eusteko, jarduera ekonomikoa bultzatzeko, enplegua sortzeko eta bizi dugun egoera ekonomikoa eta sozial nahasiari aurre egiteko. Eusko Jaurlaritzak eutsi egin dio inbertsio publikoaren aldeko apustu irmoari eta 1.800 milioi eurotik gorakoa izango da 2022an baino 14,8% handiagoa.
Nafarroako gobernuak ordea 2023 urteko aurrekontu orokorren aurreproiektua pasaden asteko bilkuran onartu zuen 5.000 milioi euroko aurrekontuak dira honakoak, aurreko urtekoak baino oparoagoak dira, 10% gehiagoko ahalmenarekin. Foru exekutiboak gastu sozialaren aldeko apustua indartzean jarri du arreta ere. Zentzu horretan Nafarroako gobernuak ia 2.800 milioi euro bideratuko ditu, osasun, gizarte eskubide edota hezkuntza departamentuen aurrekontuetara. Eragozpenik ezean azaroan onartuko ditu Txibiteren gobernuak legegintzaldiko laugarren eta azken aurrekontuak urte berriarekin batera indarrean sar daitezen. Estamos hablando de unas cuentas generales expansivas que se van a centrar en mantener el estado de bienestar, proteger a la ciudadanía, especialmente a los colectivos más vulnerables y al tejido productivo. Ahora empieza el habitual proceso para que pueda convertirse en proyecto y previsiblemente el próximo viernes 4 de noviembre, fecha en que la intención de este Gobierno es entregarlo al Parlamento de Navarra, al Legislativo, para que comience su tramitación. Eta aurrekontu ez Nafarroatik Frantziara indar politikoen arteko zatiketa gorpuztu egin zen atzo Asamblea Nazionalean. Frantziako gobernuaren aurkako bi zentzura mozio bozkatu zituzten eta biek egin zuten huts. NUPES Herri Batasun Ekologista eta Sozial Berria Ezkerreko aliantzak aurkeztutakoak 229 diputaturen babesa izan zuen eta RNek bultzatutakoa berriz 90 diputatuk baino ez duten babestu. Ondorioz Frantziako gobernuaren aurrekontuen lege proiektua onartu egingo dute bihar, diputatuen bozketarik gabe aurre ikusita zegoen moduan. Zentzura mozioak protesta egiteko modu bat izan ziren atzo oposizioarentzat. Frantziako gobernuak ez duelako aurre kontuen lege proiektua ganberan aurkeztu beharko. Konstituzioaren 49.3 artikuluak baimentzen du hori eta baliatu egin du gobernuak. Izan ere Emmanuel Macron Frantziako presidentea gutxiengoan gobernatzen hasi zen joan den ekainean eta aurre kontuen lege proiektua Asamblea Nazionalean aurkeztuko balu, ganberaren gehiengoakaren alde egin beharko luke. Elisabeth Bornelen ministroaren arabera oposizioaren jarrerak behartu egin du gobernua Konstituzioaren 49.3 artikulua erabiltzera. Aurrekontuen bueltakoak ala politika arlotik gaurkoan ere bada zer esana. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariaren ustez Espainiak ekin behar dio estatu ereduaren inguruko eztabaidari eta lan hori eginkizun du. Nueva Ekonomia Forumak bere hitzaldi sortari ekin zion atzo berriro eta azken urteetan bezala Urkullu lehendakariaren hitzaldiak ireki zuen denboraldian. Han gogorarazi du gaurko egunarekin 43 urte bete direla Gernikako estatutuari buruzko galdeketa egin zenetik eta esan du denbora horretan guztian estatutua ez betetzaren dinamika nagusitu dela. Ez da Urkulluk gaia zitz egiteko baliatutako foro bakarra Euskal Autogobernua, orain eta bihar izeneko jardunaldietako sarritza egin du Urkulluk ere, eta hartan botere judizial propio bat eratzeko eskatu du arau propioak interpretatzeko eta ezartzeko. Gai horretan Espainiako gobernuak duen jarrerari dagokionez Urkulluk berriro eskatu du batzorde iraunkor bat sortzeko emangabe dauden eskumenak aztertzeko xedez, eta esan du Espainiako presidente Pedro Sánchezek ez diola oraindik erantzun eskaera hori egiteko bidalitako eskutitzari. Hortaz, gaurkoz, trenen eskualdaketa era bat izteko, aldebiko lantaldeen egin beharra abiarazteko eta batzorde iraunkorra eratzeko eskaerak ez dira bete. Are gehiago, lehendakaria naizen aldetik, herri honen borondatearen ordezkaria naizen aldetik. Ez dut ez da kortesia asko erantzunik jaso Espainiako presidentearen partetik. Hori da testu ingurua. Urkulluk botere judizial propio aldarrikatu eta biharamunean Denis Itxaso Espainiako gobernuak EAen duen ordezkariak errotik baztertu du euskal botere judizial propio baten beharra. Soberania maila esparru askotan sakabanatuta dagoela argudiatuta, ez dio zentzu askorik ikusten. Horrin gurean ordea Unai Urruzuno Euskal Herria Bilduren mahai politikoko bozera maila izan dugu gaur, gonbidatu nagusi gisa eta halaxe iritzi dio botere judizial propioaren proposamenari. Gehiengoak badaude horretarako, eta nik gogoratu nahiko nuke horren arira kontu bat, eta da aurreko legealdian, ez orain dela ez dakiz zenbat urte, aurreko legealdian, 2018an justuki,
Eusko Legebiltzarrean autogobernu ponentziaren testu inguru horretan Euskal Herria Bilduk berak botere judizial propio baten edo Euskal Botere Judizialaren proposamena horre sartu genuela eta azkenean boto partikular gisa erregistratu behar izan genuela inolako aliaturik edo inolako adostasunik beste taldeekin lortu ez genuelako. PSek berriz Gernikako estatutuaren 43. urteurrena ospatu du eta nekoan du ez alderdiko idazkari nagusiaren alde aritu da autogobernua ez delakoaren arabera erauztitako eskuduntzen batura bat edota trukerako txanpon bat. PSek uste du estatutua kohesio tresna gisa ulertu eta defendatu behar dela. Hala handu ezarentzat herritarren arteko ituna da eta ari esker nortasun desberdinak kudeatzen dira. Era berean PSeko buruaren hitzetan Euskadi ongezate estatu baten gisan aritzeko oinarria da estatutua. Subiranotasunaren errezeta plaseboa besterik ez da. Erantzunak behar dituzten gaitzen aurrean ez ametsak. Kogobernantzan oinarritutako politikak behar dituztela eta ez isolamenduan oinarritutakoak. Euskal herritarrak Europara begira daude. Ez diote zilborrare begiratzen. Euskal herritarrek jada ez dute lehentasunen artean subiranotasuna. Eta guk, Euskal Sozialistok, nahi dugun tokian gaude. Herritarren lehentasunei erantzuten diegu. Gaizalatuta Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaile Manuel García Castellonek Iñaki Esparza euskal presoa deklaratzera deitzeko baimena eskatu dio Frantziari eta 2002an Santa Polan egindako atentatu batekin lotuta ari da ura eta beste 5 euskal herritar ikertzen. Esparza Lanemezanen dago preso eta Efe Albiste agentziak jakinarazi duenez espetxe hartatik deklaratuko luke bideokonferentzia bitartez. Espartzarekin batera Mikel Albizu, Ramon Sagartzazu, Jon Olarra, Ainhoa Mujika eta Marisol Iparagirre ikertzen ari da. Auzitegi Nazionala lehen biek hilabete hasieran deklaratu zuten epaiaren aurrean. Dignidad y Justizia eta AVT elkarteek Albizu eta Sagartzazu behin-behinean espetxeratzeko eskatu zuten, baina epaiak baztertu egin zuen aukera, argudiatuta aukerarik ez dagoela frogak ezabatzeko edo delitua berriz egiteko, halere kautela neurriak ezarri zizkien. Albizuren kasuan besteak beste Espainiako estatutik ateratzea debekatu dio. Gainerakoak preso daude Zabaiako kartzelan. Eta eguneko lerroburuekin bukatu baino lehen nazioartera begira, Rishi Sunak da alderdi kontserbadoraren lider berria eta hortaz Erresuma Batuko lehen ministroa izango da. Haren hautagaitza soilik aurkeztu zuten atzo Torien primarioetara. Penny Mordauntek azkenean ez baitzuen lortu horietan lehiatzeko beharrezkoa zen babesa. Hala Listresek lekukoa hartuko dio 2008ko otsaietik aurtengo uztaira bitartean ogasun ministro izandakoak gaur egingo du karguaren zina Charles III Erresuma Batuko erregaren aurrean. Alderdia zatituta dagoela eta Erresuma Batua atzeraldi ekonomiko batean sartzeko bidean dagoela hartuko du kargua eta hain zuzen horri egin zion erreferentzia alderdi kontserbadoraren egoitzan egindako agerraldian. Hain zuzen aurreko adierazpenean Trasek argudiatu zuen nazioartean eta ekonomikoki abagunea ez egonkorra izateak ez diola lagundu zeregin. Horretan Sunakek azpimarratu zuen bere lehentasun nagusia izango dela alderdia eta herrialdea batzea. Oso laburra izan zen Torien lider berriaren adierazpena eta ez zuen galderarik onartu jendaurrera agertu aurretik diputatu kontserbadoreekin bildu zen eta Erresuma Batuko hedabideek kaleratu zutenez adierazi zuen ez dituela hauteskundeak aurreatuko oposizioak eskatu bezala. Azkeneko inkesten arabera alderdi laboristak botoen 50%tik gora bilduko ditu hurrengo hauteskundeetan. Brasila begira ordea Lula da Silva hauteskundeen lehen itzulian Jair Bolsonarori gailendu baizitzaion ere igandeko bigarren itzulian baieztatu beharko da bere garaipena. Lehen itzuliko emaitzak aurreikuspenak baino estuagoak izan ziren. Bero Satrustegik iritzi die hilaren 30ean ospatuko diren bozei. Lehenengo bueltaren ondoren mai gainera atera dituzte, kanpainan atera zituzten hainbat proposamen edo helburu. Bolsonarok Brasil laguntza proiektuari indarra eman nahi diola adierazi du, familia txiroenei laguntza eskaintzen dien proiektua dena, eta Lulak bestetik klase ertainarekin konektatu nahi izan du. Inkestek ordea deus gutxi
esaten digute ikusi genuen lehen itzuliko aurreikuspenekin, bai, Lula eta Bolsonaroren arteko aldea nabarmenagoa izan entzela ziotenak. Beraz, Brasilek bizi dituen azken urteetako hauteskunde polarizatuenak dira eta gertutik jarraituko dugu urriaren 30-ko bigarren itzuli hori. Aste arteko legebiltzarburuak horrela bestelako berri batzuei erreparatuko diegu jarraian, izan ere lan gatazken arloan ez dira gutxi ezbaiak Euskal Herrian. Bizkaiko metaleko sindikatuak Igorreko Hormazabal aurrean bildu dira patronalaren kontra egiteko eta hitzarmenaren blokeoa salatzeko. Elkarrizketen edukiak etenda jarraitzen badu, enpresak blokeatuko dituztela adierazi dute. Arratsaldeko mahai negoziatzailearen atarian egin dute protesta. Jarraitzen batute, guk enpresak blokeatuko ditugula. Gaur ez da lehenengo eguna izango, gaur izan da lehenengo eguna, baina ez da azkena izango. Beste alde batetik gogoratu nahi dugu, 3 greba egun ditugula deituta, ostegunean izango da lehenengoa, eta langileak prest daude beraien lan baldintzak eta bizi baldintzak defendatzeko. Kontzentrazio pazifiko bat egin dugu eta hala ere Eusko Jaurlaritza berriz ere saiatu da gure kontzentrazio mobilizazio eskubide hori ekiditen, ezta? Zaintza presentzia handi batekin eta jarrera gogorrarekin. Gaurko mailan behar beharrezkoa da exigentzia jartzea mahai gainean, edukiak dituen proposamenak jartzeko mahai gainean negoziatzen hasteko. Kaiko metala! Borroka! Ordea etxeko langileen hitzarmenaren negoziazioa hasteko txikitu dio Labek Confebaski, hain zuzen ere Confebaskek etxeko langileen lehen lan hitzarmenerako negoziaziorako mahaia osatzariuko egin ondoren Labek aurkeztu zuen demandagatik epaiketa izan da aste honetan Bilbon. Confebaskek uko egin zion etxeko langileen hitzarmenaren negoziazio prozesua irekitzeari. Horren ondoren Labek demanda bat sartu zuen eta gaur hemen epaiketa burutuko da. Confebaskek bere erantzunkizunari uko egiten dio eta gaur mezu argi bat bidaltzen diogu hemendik, dagokion erantzunkizuna bereganatu dezala, luzamenduetan ibiltzeari utz diezaiola eta negoziazio prozesua ireki dezala. Gizarte moduan onartezina dela zenolako baldintzetan egin behar duten lan. Horregatik, bizi duten lan esplotazio egoeraren aurrean erantzun bat eman behar zaiela. Eta guk sindikatu moduan oso argi daukaguna da, gure ardura gureganatuko degula eta bide guztiak erabiliko ditugula langile hauek eskubide du langileak izan daitezen. Eta beraien lanak duen balio politiko, ekonomiko eta sozialaren arabera ordaindua eta baloratua izan dadin. Bizkaitik Nafarroara Iruñerriko kirol kudeaketako sektorearen greba mugagabeak aste bat bete du eta jarduera normalaren etenaldian nabarmena izan da kirol instalazio gehienetan erabiltzaileen erreklamazio kopurua handia izan da oso, baina patronalak ez du negoziatzeko mugimendurik egin. Sindikatuek beraz greba mugagabearekin aurrera jarraituko dute. Egun hauek asko nabarmentzen ari dira instalazio asko gelditzen ari direlako, Iruña herrian eta Nafarroako herri askotan. Oraingoz, patronalak ez da gurekin kontaktuan jarri, 3% igoerarekin mantentzen da. Patronalaren inmobilismoaren aurrean, mezu argi bat bidali nahi diegu udalei. Enpresa kudeatzaile horien kontratatzaile gisa jarrera har dezaten eta enpresa horiei presioa egiten lagun diezaitzuen eskatzen diegu. Ordea Nafarroako eta Arabako zahar egoitza pribatuek grebarako deia egin dute egoera hala ezberdina da lurralde bakoitzean. Nerea García lankideak azalduko digusako nago jarraian.
Sindikatuetako ordezkariek bilera bat izan zuten uztailean patronalarekin, eta hark negoziazioetan aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu zuen. Salatu dute ordea oraino ez dutela urratsik egin. Urriaren 13an negoziazio maila desblokeatzeko asmoz, bilera bat eskatu zioten Emilio Sola Arabako Aldundiko gizarte politiketako diputatuari, eta joan den astean eskaera bera egin zioten patronalari, baina erantzunaren zain daude oraindik sindikatuak. Sindikatuek iragarri dutenez 2 aste barru elkartuko dira, baina negoziaziorik egon ezean mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute. Orain berriz konbokatu egin dugu 2 greba egun, gaur gaude mobilizazioekin 3 erresidentzietan. Egoitza pribatuetako eta etxebizitza komunitarioetarako beharginek 3 urte baino gehiago daramatzate sektore horretako hitzarmenezke, baldintza duinak bermatzeko. Bihar arratsaldeko 5etan gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Hilaren 25ean elkarretaratzeak egingo dituzte Arinez, Mercedariaz eta Gazalbide egoitzen atarian. 26an eta 27an berriz manifestazioaz gain greba egingo dute. Eta ostegunean autokarabana antolatu dute eta ibilbideak zeharkatuko ditu hiriburuko zenbait egoitza. Merkatariak krisian dira, salmentek bera egin dute, kostuek gora eta kontsumitzaileek erosteko ahalmena galdu dute, baina hori eta sektorearen dagoen arrakala digitala kontuan hartu gabe kostu gehiagotara behartuko ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak tiket bai sistemaren bidez. Hala salatu du igande honetan Donostiako kaleetan dendartean elkarteak tiket bai horrela ez leloarekin Foru Aldunditik abiatu den manifestazioan. Hilabeteak daramate Ogasun Sailarekin harremanetan sektoraren ikuspegia azaltzeko eta ez daudela sistema ezartzeko moduarekin ados esateko. Bada egoera hontaz galdetu diogu gaur gurean Bittor Lizarribar dendartean Gipuzkoako merkatari, ostalari eta zerbitzarien elkarteko kideari. Oain inflazioa de galanta daukau, energian igoera de bai, eta egoera oso txarra da. Eta honek, oaindik zaildu itedu gauza. Lehen oztopo asko diteu, merkatari txikiok eta autonomok eta txikile garenok generalian, eta honek areagotu itxegu idana. Zuiako eta Urkabustaizako alkateek Arabako batzar nagusietan uraren hornidurarekin duten arazoei premiazko konponbidea eskatu dute eta salatu 2011 urtetik irtenbidea blokeatuta dagoela. Arabako Foru Aldundiak berriz uraren erantzukizuna dela azpimarratu du. Nerea Garziak azalduko dizkigu jarraian Aldundi Arabarreko azken berriak. Nosotros consideramos que la Diputación es la correspondiente o la que corresponde a auxiliar, en este caso, a las entidades locales de Araba en este tipo, si bien luego tendrá que llegar a los acuerdos que sean necesarios, los acuerdos marcos con URA, para ver quién financia o quién no financia estas actuaciones. Como es un plan director de 2016-17 que todavía 5 años más tarde, por lo menos esa actuación, pues todavía sigue no solamente sin desarrollar, sino que ni esta Diputación, en lo que yo sé, haya apostado o aportado ni una garantía económica para realizar ningún estudio. Este proyecto concreto es competencia de URA. URA tiene que elaborar el proyecto, tiene que ejecutarlo y tiene que financiarlo. Y la información de la que disponemos es que este proyecto, por parte de URA, es que este proyecto va a estar finalizado antes de final de año.
La iniciativa de Viñedos de Álava es una iniciativa que reúne todos los requisitos legales y que es perfectamente legítima y merece todo el respeto. Bueno, yo creo que hay una politización evidente de este asunto cuando interviene el Gobierno de La Rioja y los partidos políticos de La Rioja. Bestaldetik Euskadiko nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak adierazi du Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako nekazaritza ekologikoak goranzko joeran jarraitzen duela, baina oraindik badagoela zer egin Europako Itun Berdearen helburuak betetzeko, ikusi nekazaritza ekologikoaren inguruko azken datuak. Aurrera jarraituko dugu pieza iritsi artean, beraz ingurumenari dagokionez, Azti Zentro Teknologikoa Bizkaiko kolkoko uretan plastikoen banaketan espaziala zehazteko ikerketa baten buru izan da, horrela arazo global honetarako konponbideak bilatzen laguntzeko ikerketaren arabera Bizkaiko golkoa mikroplastikoentzako irteerarik gabeko kale itsua da eta Mediterraneoaren antzeko mailara iristen da. Plastikoak beste itsaso zaborren artean Europar Batasunak eta beste erakunde batzuek ozeanoentzako mehatxu nagusitza jotzen dituzte. Ez bakarrik ingurumenan duten eraginagatik, baita kostaldeko eskualdeetan izan dezaketen eragin ekonomiko negatiboagatik ere. Kalkuluen arabera 10 milioi tona hondakin itsasoratzen dira urtero. Azti Zentro Teknologikoa 4 urtez aritu da Bizkaiko golkoko itsazaborren banaketa espaziala definitzen, eta hainbat arlotan ikertu du. Hala nola mikroplastikoen analisian, ibai ingurunen azterketan, hondakin flotatzaileetan, hondakinen ekoizpenen sektoreka, biodegradazio prozesuetan eta akuikulturan eta arrantzan. Ikerketa horren emaitzek erakusten dute Bizkaiko golkoa mikroplastikoentzako irteerari gabeko kale itsua dela. Ildo horretan aztertutako laginetan dagoen plastiko kopuraren 93% mikroplastikoak dira, 7 mesoplastikoak eta 1 makroplastikoak. Gainera datuen arabera Pirineoetatik iparraldera dauden Euskal Herriko uretan plastiko gehiago dago, mendikatearen hegoaldeko kostaldean daudenak baino 5 aldiz gehiago. Ikerketa honek erakusten du Bizkaiko golkoko hego-ekialdeko kostaldeko urak plastikoak batzeko puntu beroa dela, eta Mediterraneo itsasoko edo zaborra gehitzeko beste eremu batzuetako mailaren antzekoak dituela, Oiane Kabezas Aztiko itsazaborretan adituak ondorioztatu duenez. Ondorio horietara heltzeko Aztiko zientzialariak gidatu dute ikerketa, eta Kadizeko itsas ikerketako Unibertsitate Institutuko eta Sienako Unibertsitateko espezialisten laguntzare izan dute. Life Lema eta Jeriko S3 proiektu Europarre finantzatu dute proiektua, eta Eusko Jaurlaritzak kofinantzatu du. Eta aldi berean ikerketa berriak bultzatu ditu gizarte ikertzen eta sentsibilizatzen jarraitzeko. Eta orain bai ikusi ditzagun jarraian nekazaritza ekologikoaren inguruko azken datuak. Iazko datuen arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako nekazalurren azalera 185.000 hektareatakoa da, eta horietatik ekologikoan 8.800 hektarea daude. Alegia Euskal Autonomia Erkidegoan landatutako azaleraren 4,6% ekologikoan ziurtatuta dago. Euskadiko nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak adierazi du 2021ean ekoizpen ekologikoaren azalerak batez beste 1,6% egin zuela gora. Eta 2022ko orain arteko datuei erreparatuta hazkunde hori 1,12% da. Eta nabarmentzeko modukoa Gipuzkoak 1,29ko igoera izan duela. Hala ere azalerari dagokionez Arabakoa da garrantzitsuena, mahatxondoen, larren eta estentxiboen laborantzari esker, 5.000 hektareatako azalera baitu guztira. Dena dela datu hauek ez dira behin betikoak eta ikusi egin beharko da nola amaitzen den 2022. Orain arte jasotako datuek alde nabarmenak erakusten dituzte azpi sektore ezberdinen artean. Hortularien eta fruta arbolen azalera da aipagarriena. Fruta arbolen kasuan 20,7% dago ekologikoan izena eman da, eta hortulariei dagokienez 19,9%koa da ekologikoa. Arantza Eguzkiza Kontseiluko presidenteak adierazi duenez urtez urte Euskadiko nekazaritza ekologikoak goranzko joerari eutsi dio, eta 2021ean erregistratutako datuek bide ona erakutsi dute. Bittor Oroz nekazaritzako sailburu ordeak adierazi duenez datu horiei erreparatuta Europako erronkei aurre egiteko bidea dago egiteko, eta horretarako ezinbestekoa izango da elkarlana sustatzea, administrazioaren eta sektorearen artean.
Izan ere Europako itunberdeko baserritik mahaira estrategiaren baitan erronka da Europako nekazalurren azaleraren 25% ekologikoa izatea 2030 urterako. Eta gaiz aldatuta Gasteiza bueltan albistearekin bukatu baino lehen, beste kontu bat orain 3 urte sortu zen emakumeen etxe Arabako hiriburuan jabetze feminista individuala eta kolektiboa bultzatzeko erreminta da gunea eta gertutik ezagutzera hurbildu da Hamaikako Gasteizko lantaldea ikusi. 2019 urtean Gasteizko emakumeen etxea jaio zen jabetze feminista individuala eta kolektiboa bultzatzeko gunea da. Hainbat proiektu eta ekimen feminista biltzen ditu eta urtero egitarau zabala eskaintzen die herritarrei. Aurten gainera beste aurrera pauso bat eman du eta emakumeen etxeko logotipoa berritu du. Irudi berri honekin gune feminista inklusiboa eta irekia dela islatu nahi du. Erramintza desberdinen bitartez, programazio eta espazio desberdinen bitartez, sareak jostea jabetze feminista hori laguntzeko. Erreferentea izan nahi du proiektuak ekimen feministentzat edo hiriko emakume eta kolektibo feministentzat, baina oraindik ere lanean bihar dugu eta poliki helburuetako bat ere hori da. Gasteizko emakumeen etxea 3 taldetan banatu dezakegu. Zerbitzu eta baliabideak, bertan aurki ditzakegu almanake morea, kanbalatze feminista edota ikerketa feministen erakusleioa besteak beste. Topaguneak berriz etxegunea, solasaldi feministak eta amen artean biltzen ditu. Eta azkenik jabetze feministarako eskola ere Gasteizko emakumeen etxean aurki dezakegu. Se da orientación, asesoramiento y se informa un poco sobre derechos laborales de las trabajadoras del hogar y también hay una parte de asesoramiento en extranjería, ¿vale? Sobre todo porque vienen muchas mujeres que igual están cerca ya de los 3 años para poder regularizar su situación. Y hacemos algunas actividades como talleres también grupales de empoderamiento en el que hablamos, por ejemplo, del derecho a paro que se acaba de aprobar recientemente o cómo hacer nóminas o bueno, pues este tipo de cuestiones que son importantes para las trabajadoras de hogar y de cuidados. Otra forma de mirar la violencia sexual en la infancia, otra forma me refiero más allá de la lectura víctima-victimario que estamos acostumbradas, ¿no? Sino pues algo un poco más amplio. Tiene factores que están alrededor pululando, como por ejemplo qué significa pues, qué papel hacen las criaturas a nivel social, etcétera, ¿no? Es el intento de salir o de explicar cómo salir un poco del rol de víctima, siempre pues encontrando, yo no digo hay que salir del rol de víctima, no, sino encontrando un equilibrio. 25 emakume bolondresek lan egiten dutela hemen, bakotxa hilabetean behin etortzen gara, 2 orenez ematen dugu zerbitzua, eta 1600 librutik gora ditugu hemen, emakumeen esku, eta gizonen bat ere, nahi balin badu, baina bereziki emakumeei zuzendutako liburutegia da, eta liburutegi feminista. Ekimen eta ekintza hauekin guztiekin feminismoa sustatzea eta erreferente bihurtzea zenbait kolektiborentzat da Gasteizko emakumeen etxeko helburua eta zabalik dago edozein pertsonarentzat. Eta astearteko kontuak horrela direla iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan Unai Urruzono Euskal Herria Bilduren mahai politikoko bozeramaileari eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Gernikako estatutuaren 43. urteurrena hizpide, beraz honekin besterik ez, zure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.8 ondo izan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu. Horretarako gaurkoan gurean dugu Unai Urruzuno, EH Bilduko mahai politikoko bozeramailea. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Bueno, gaurko eguna, duela 43 urte, onartu zen erreferendumean Gernikako estatutua, eta oraindik ere guztiz osorik betetzeke dago. Zein puntutan dago burujabetza? Erantzuten dio, egin batean behintzat galdera horri.
orain dela 43 urte galdeketa adostu eta paktatu bat, egon zen hori, batez ere azpimarratzen dut, halakoetan, eztabaidetan eta beti ateratzen delako, referendum paktatua, eta orain dela 43 urte, hemen referendum paktatu bat egon zen, eta 43 urte geroago, Espainiar estatuak ez du bete, horrek usten du burujabetza oraindik ere dagoela herri honetan behintzat erabat mutilatua eta erabat estatu kasu honetan Espainiaren estatu antidemokratiko baten eskuetan eta euskaldunei jarraitzen zaigula hori botere politiko hori, burujabetza hori ukatzen. Eta beste alde batetik, esango nuke, momentuz burujabetzarako prozesu bat martxan jartzeko zailtasunekin edo hainbat eragozpenekin ere aurkitu gaitezkeela, baina aldiz bai ikusten dut ere, eta guk horrela ikusten dugu, Europa mailan etorriko direla ez oso denbora luzean halako prozesu batzuk, bai Eskozian, bai Irlandan segurazki, Katalunian ere, gu konbentzitu da gaude goiz edo berandu berriro ere emango dela, eta nik uste dut Euskaldunok zentzu horretan badaukagula gure buruari galdera bat egin beharra, eta da, Europan zabaltzen denean berriro ere eztabaida hori zabalduko den bezala, Euskaldunok egon nahi dugu, eta EH Bilduk, behin egingo du ahalegin berezia gu ere borroka horren edo egitasmo horien lehen lerroan Euskal Herria kokatzeko ahaleginak ere egingo ditugu. Gernikako estatutuaren urte hurrenaren testuinguru honetan, entzun dugu Inigo Urkullu lehendakaria, botere judizial propio baten alde eginez, uste duzu proposamen horrek bidea egin dezakela? Gehiengoak badaude horretarako, eta nik gogoratu nahiko nuke horren arira kontu bat, eta da aurreko legealdian, ez orain dela ez dakiz zenbat urte, aurreko legealdian, 2018an justuki, Eusko Legebiltzarrean, autogobernu ponentziaren testuinguru horretan, Euskal Herria Bilduk berak botere judizial propio baten edo Euskal Botere Judizialaren proposamena horre sartu genuela eta azkenean boto partikular gisa erregistratu behar izan genuela inolako aliaturik edo inolako adostasunik beste taldeekin lortu ez genuelako eta PP-ren posizioak badakizkigu zeintzuk diren, PSOE-renak ere badakizkigu zeintzuk diren, Podemos hor errekaren erdialdean ez batera ez bestera, baina EAJ izan zen horri esesko borobila eman zionetako bat. Orduan, egingarria da, EAJak baldin eta hitzetatik haratago borondaterik baldin badu horretan urratsak egiteko, esan bezala gehiengoak badaude horretarako. EAJak eta testuinguru honetan ere, ildo honetatik ere, uste duzu EH Bildurekin batera 2008an adostutako edo bultzatutako estatus berriaren proiektua baztertu duela guztiz? Bai, 2018tik 2022ra egondako tarte horrek zerbait erakusten baldin badu, hor badago errenuntzia bat EAJaren aldetik, hori argia da, hori objektiboa dela esan genezake. Orduan, momentu honetan hori zertara datorren, ikusteke geratuko da, baina nik esango nuke momentuz behintzat EAJak ez daukagala inolako borondaterik bide horretan ekiteko. Urkulluk esaten duelako eskubidea badagoelako, estatu hori berrikusteko eta erabakitzeko, baina patata beroa nolabait beste hori pasatzen dizuete, zuzen ere talde parlamentarioen esku utzi nahi du eztabaida hori. Baina Urkullu talde parlamentarioko kide da. Urkulluk berak parlamentuan bozkatu egiten du, eta guk EAJarekin geneukan akordio bat, eta EAJ bera talde parlamentarioa bera izan zen horretan atzera egin zuena. Alegia, zabaldu genezake berriro ere eztabaida prozesu bat legebiltzarrean, baina nik uste dut 2018an edo aurreko legealdian egindako ibilbide bat, nolabaiteko seinale batekin, errepide moztua, seinale horrekin aurkitu zela,
Eta nik uste dut, berriro ere ekin behar baldin bazaio horri, baina aurretiaz landutako beste adostasun batzuen baitan ekin beharko zaiola. Orain, alderdien posizioak nik uste dut argiak direla zentzu horretan, eta EAJ-arena ere argia da, EAJ-ak errenuntzia bat egin du, badauka gobernu bat Partidu Sozialistarekin, Partidu Sozialistak berak askotan esaten du bera dela nolabaiteko bermea EAJ-ak bide horri ekin ez diezaion, eta zentzu batean aitortu behar zaio hala dela. Gero beste alde batetik, EAJ-ak berak ere, da bermea, Alderdi Sozialistak eskerreko politikarik ez egiteko. Orduan da gobernu bat, ez eskerrekoa, ez abertzalea edo soberanista. Partido Sozialista edo PSE aipatu duzula, autogobernuaren urte hurrenean Anduezak nabarmendu nahi izan duena da, autogobernua ez dela trukerako txampon bat. Uste duzu Sánchezek ere hori sebera pentsatzen duela? Baina Anduezaren posizioak dira inposatzaileak eta erabat antidemokratikoak. Esan bezala, hasieran esan dugun bezala. Orain dela 43 urte hemen egon zen galdeketa bat. Eta jendeak horren aldeko botua eman zuen gehiengoz. Eta 43 urtetan hori bete ez baldin bada, da Espainiar estatua delako antidemokratikoa, eta horren baitan inolako arduradunik baldin badago, Alderdi Sozialista da arduradun handienetariko bat edo handiena ez baldin bada. Orduan, posizio horiek erakusten dute talantea, nolako talantearekin ari garen aurkitzen, eta nolabait marraztu egiten dute ere aurrerantzean, zentzu horretan, urratsik emango baldin badugu, aurkitu beharko diren maioriak, gehiengoak, ez peskiza horien baitan etorri beharko direla, alegia, halako posizioak mantatzen dituztenekin oso zail izango dela ere akordiotara heltzea. Gaurkoan ere, aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak 2023 urterako aurrekontuak, 14.000 milioi baino gehiagoko inbertsioa jasotzen dituztenak, elkarrizketarik izan alda, horiek aurkeztu baino den? Ez da elkarrizketarik egon, eta gaur behin aurkeztu eta gero ikusiko dugu ze aukera zabaltzen den zentzu horretan, baina guk uste dugu importante izaten dela aurrekontua bera aurkeztu aurretik, adierazle izaten delako ere gobernuak berak zenbaterainoko disposizio izan dezakeen gerora akordioetara heltzeko. Orain arte kontaktu bat edo besteren gainetik, dei bat edo besteren gainetik negoziatzeko edo hitz egiteko espazio horik ez da antolatu. Eta berriro diot, aurrerantzean ikusiko dugu zein den gobernu honen borondatea, talantea edo. Aurrekontuak bezalako gai garrantzitsu bate bezalakoan, esaterako lehendakariak herri ituntzate hartu zuena, horrelako eztabaidarik ez bada egon, zer espero daiteke bestelako herri itunez? Hori da. Guk herri itunetaz hitz egiten denean ere, eta guk ere hori estatu paktuak, herri akordioak, askotan aipatu izan ditugu, guk geuk, aurrekontu baten aprobazioa ez dugu herri ituntzat jotzen ere. Guk uste dugu momentu honetan mahai gainean badaudela askozaz ere erronka handiagoak direnak, gizarteari bete-betean eragiten dizkiotenak, batzuk krisi zibilizatorio gisa izendatzen ari dira bizi dugun testu ingurua, eta krisi zibilizatorio hori eragiten duten erronkak daude mahai gainean. Orduan gu bizka bat, estatu paktuak, estatu itunak esaten ditugunean bizka bat horretaz ari gara. Guretzat aurrekontu baten aprobazioa ez dugu herri itun gisa kokatzen. Hori bai, beste kontu bat da, eta horretan ados egon gaitezke, alegia bestelako esparruetan herri itunak egiteko adostasuna baldin badugu, gero, logikoa da ere, herri itun horiek aurrera ateratzeko nolabaiteko estabilitate finantziarioa galdetzea, nolabaiteko estabilitate finantziario ekonomikoa eskatzea, eta zentzu horretan, aurrekontuen inguruko gaineko akordio bat egotea ere. Hori beste kontua da, baina guk bere horretan aurrekontuen aprobazio bat ez dugu herri ituntzat jotzen, are gutxiago
gehiengo osoz osatua dagoen gobernu batetan eta aurrekontuak inolako arriskurik ez daukanean aprobatua ez izateko. Zerga politikan bestalde ez da aldaketarik espero, ez da aldaketarik aurreikusten, betorik alda Eusko Jaurlaritzan gai honen gainean? Bai, betoa edo badago borondatez bat horri heltzeko, momentu honetan, eta guretzat hori bai izan daiteke herri itun bat edo estatu akordio bat, Europa guztian, herrialde guztiek zabalik daukaten eztabaida da. Von der Leyen berak esan zuen, estatuei dei egiten ziela erreforma fiskalak egiteko, edo behintzat politika fiskalei erreparatzeko, eta zentzu horretan egin beharreko aldaketak egiteko. Von der Leyen guztiok dakigun bezala ez da eskerreko emakume bat, baina Europa guztian zabalik dagoen bitartean, ikusten ari gara, hemen ez dela eztabaida hori zabaldu nahi, eta orain aurrekontu garaian gaudenean badakigu berriro EAJak parlamentuan zer esango duen. Eta esango du, bai, hori ez da guri dagokigun eztabaida bat, hori 3 diputazioi dagokien eztabaida bat da, baina guk gogoratu nahi dugu momentu honetan indarrean dagoen politika fiskala EAen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, PPrekin lortutakoa izan zela, eta izan zen lortua Gasteizko legebiltzarrean aurrekontu batzuei eman beharreko babesaren truke. Naiz eta gero hori 3 diputazioetan implementatu, baina eman zen testinguru honetan eta eman zen Eusko Legebiltzarrean. Orduan nabaria da badaudela garai batzuk non politika fiskal progresiboagoak, ekitatiboagoak, justuagoak eskatzen diren, eta EAJak horri dio beldurra. Atzean galdetzen ari eta Euskal Autonomia Erkidegoa, zerga politikan? Oso, Madrilen pare. Badirudi Ayuso dela gure eredua. Izan ere, gaurkoan ere aipatu dute, deflaktazioaren neurri hori hartuko dutela, 2% deflaktazio hori, eta aipatu dute zerga sisteman aldaketarik egin nahi ez dutela, progresiboa eta justua, bidezkoa ere badela, aipatu dute. Deflaktazioa ez da ez justua eta ez bidezkoa. Justua edo bidezkoa izango da, beti bezala, kapital errententzako, errentarik altuenentzako. Hori da, erakutsi nahi izatea, ezer egiten, ez ari garen momentuan, erakutsi nahi izatea zerbait egiten ari garen. Baina deflaktazioa planteatu duten terminoetan, soldata igoerarik gabe, uste dugu neurri hutsala dela eta berriro diot, arazoaren muinari inondik inora erantzuten ez diona. Krisi energetikoa dago, zuzen ere prezioen altueraren atzean, gehien bat, eta testuinguru honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko datuak dira, energiaren gehiengoa, ia guztia 90% kanpotik dator, beraz menpekotasun handia daukaguna. Energia buru jabetzaz hitz egitea urrun gelditzen da? Batez ere, egoera horrengatik heldu behar diogu eztabaida horri, eta hau bada beste estatu paktu batetarako gaia. Zuk esan bezala, 190 kanpoan ekoitzitakoa da, gero bestalde hemen ekoizten denaren zati horretan berriztagarriena ere oso txikia da, orduan testuinguru horretan aurkitzen gara. Orduan, nola ekin behar zaio eztabaida horri. Guk uste dugu berriro ere Jaurlaritza kontu honetan ere berandu iritsi dela, ura gora heltzen ari zaigun honetan halabeharrez heldu diola eztabaida honi, etxeko lanak egin gabe heldu dela garai honetara, eta bizitzen ari garen konsekuentziak horiek dira. Zientzialariek edo zientzia mundutik agintzen diguten kontu bada, 2025ean CO2 emisioek nolabait goia jo behar dutela, eta hortik berehala, beherazko joera batean esartu behar ditugula. Zer egin behar da horretarako. Eta honekin bai aurreratu nahi dut, Euskal Herria Bilduk azaroan zehar bai aurkeztuko duela bere
estrategia energetiko propioa eta nolabait estrategia energetiko horrek nolabait bi hanka izango dituela, eta gero zehaztuko dugu, sakonduko dugu, garatuko dugu gehiago, baina bi hanka izango ditu, eta alde batetik da energiaren murriztea, eta gero beste bat berriztagarrien aldeko apustu sendoa. Eta hau esaten dut, badagoelako nolabait eztabaida bat disjuntiba gisa planteatzen dena, esaten dutena, berriztagarriak baino desaskundea. Eta guk esaten dugu, desaskundea eta berriztagarriak. Biak ala biak izango dira beharrezkoak, aipatu ditugun helburu horiei, helburu horiek erdietsi nahi baldin baditugu. Baina berriztagarrien kokalekuari dagokionean, batez ere implementazioa nola egingo den, horrek ere kezkak sortzen ditu gizartean, aurkakotasunak ere, horiek nola gaindituko dira? Horiek gainditzeko modu bakarra dago. Eta da, deliberazioaren aldeko apostua egitea. Eta hori da beste kontzeptu bat zientziaren aldetik eta marrazten dutena. Deliberazioa esaten dugunean da, nork eta nola erabakitzen du egin beharrekoa. Eta hori, ahalik eta demokratikoenea den heinean, jendeari erabaki horietan parte hartzeko aukera zabaltzen zaionean, normalean emaitzak askoz ere hobeak izaten dira. Eta hau lotu nahiko nuke, bizka bat, Azpeitiko kasuarekin edo, Statkraft enpresak ordezkatzen duen eredu horrekin. Orain arte gailendu den eredua da, Iberdrola eta Endesaren eredua, non herritarrok soilik lurzorua jartzen dugun, beraiek etortzeko, jartzen dituzte beraien fotovoltaikoak edo eolikoak edo dena delakoak, beraiek ekoizten dute, beraiek saltzen dute nahi erara eta momentu honetan hori pairatzen ari gara, datu bat. Momentu honetan eolikoaren megabatio bat 30 euro azpitik kostatzen da hori ekoiztea, hori generatzea, gu 200 piku ari gara ordaintzen. Hori da, bizka bat orain arte, Iberdrola, Endesa eta hauek jarri diguten eredua. Badago beste eredu bat, eta guk hori aztertu nahi dugu, eta momentu honetan aztertzen ari gara Azpeitin. Eta da, beste enpresa batek, Noruegoa dena, kasu honetan, jarriko du edo egingo du proiektuaren gauzapena, eta ia behin esarrita dagoenean, aukera egongo da hori komunitatean kudeatzekoa, aukera egongo da salmenta prezioa asko jeiztekoa, alegia esan dut 30 euro preziotik behera kostatzen da, orduan hori prezio justu batean saltzekoa, aukera egongo da horri jabego publiko-pribatua ematekoa, eta horrek uste dugu ekartzen duela nolabaiteko erabateko talka bat orain arteko ereduarekin. Orduan galdera hori da, zuk zeniona, zergatik enpresa norvegiar honek egiten du auto hori? Badakielako gauzak horrela egin ezean, herritarren aldetik jasoko duen erantzuna talkakoa izango dela. Eta nik ez dut esan nahi orain ere talkarik egongo ez denik, gai delikatua da eta pedagogia asko eskatzen duena. Baina hori gainditu nahi baldin badugu etorkizunean izango da herritarren parte hartze ahalik eta demokratikoenaz. Baina azken hitza nork izan beharko luke? Herritarrek. Eta horren jabegoa hartuko dutenek kontua da, eta ikusiko dugu, nola heltzen garen azken portura, baina momentuz ikusten dugu hor aukerak egongo direla hori jabego publikoan geratzekoa, eta jabego publikoan geratzen denean, berriro diot, presioak izango dira, bestelakoak, eta orduan guk uste dugu nolabait batalla hori, bizka bat jarri behar dela mahai gainean. Eta ez dakit, bukatzeko honekin, bihar Iberdrolak bere etekinen, bere benefizioen berri emango du. Udara honetan Antonio Guterres, Nazio Batuen erakundeko idazkariak esan zuen oligopolio energetikoen irabaziak inmoralak direla. Bihar inmoralitate horren berri izango dugu. Eta uste dugu eredu hori
igatu egin behar dela eta eredu hori irauli egin behar dela. Eta horrek eskatzen du energetikoetan ere esku hartzea. Madrilera begira ere jarriko gara, izan ere aurrekontu proiektuari ez diozue osoko zuzenketarik aurkeztu, baina osteguneko botoak ziurtatutak ote ditu Sánchezek? Ez dakit, egia esan ez dakit ziurtatuta ote dituen. Guk uste dugu nahiko argiak izan garela, gaiari dagokionez. Guk ikusten ditugu, aukera batzuk egon behar direla, gure tabla reivindikatiboan, benetako taxusko lorpenak edo adosteko, eta guk horretara jokatuko dugu. Nik esan nahi dut ere, aurkeztu da presupuesto bat, aurrekontu bat, inoizko igoera militarrik handiena izango du, guretzat hori erabat salagarria da, baina beste alde batetik ikusten dugu guk badugula agenda propio bat Euskal Herrirako eta bizi dugun egoera honetan gu saiatuko garela esan bezala benetako taxusko neurriak lortzen herri honetarako herritar eta langileengan eragiteko, eta hori da izango da gure apostua. Beraz, hor dagoenaren arabera eta hor lortu daitekenaren arabera Euskal Herria Bilduk hartuko du posizio bat edo beste. Bada ikusten duenik kontraesan bat, Madrilen aurrekontuak negoziatzen aritzea eta burujabetzaren aldeko aldarri bat egitearen artean, zer esango zenieke? Bai, eta baliteke, baina hori gehiago dago lotua ere Madrileko zure jarduerari egozten diozun edo aitortzen diozun zereginaren inguruan. Guk beti esaten dugu eta zentzu horretan oso argi daukagu gure jardunbide politiko-instituzionala Madrilen erabat instrumentala da, erabat taktikoa da. Guk uste dugu, eta egoera berezi honi, hitz egiten ari garenean, bizi dugun egoera zaurgarri eta incertidumbreko honi momentu honetan ere aurre egiteko erdietsi beharreko adostasunak eta politikak eta aliantzak eta prozesua bera Euskal Herrian bertan marraztu behar dela eta Euskal Herrian bertan martxan jarri behar dela eta zentzu horren zerbitzura posizio horiek nolabait indartzeko baliatu behar dela ere Madrilen egiten dena, orduan guk zentzu horretan kokatzen dugu Madrileko gure jarduera ahaztu gabe, zori txarrez, oraindik orain gauza asko Madrilen erabakitzen direla eta zoritxarrez oraindik orain gauza batzuei errail konkretu batzuetan behin betiko irtenbidea emateko, irtenbide integrala emateko giltza beraiek daukatela, ez? Hauteskunde urtea izango da Madrilen ere eta Europan zehar ikusten ari garen ultraeskuinaren gorakadaren aurrean zin izango litzateke botika? Ultraeskuinak geratzea eta benetako agenda demokratizatzaile bat, benetako agenda eraldatzaile batean aurrera urratsak ematen joatea, eta nik zentzu honetan bai nahiko nuke mahai gainean kontu bat edo fenomeno bat mahai gainean jarri. Egia da, ultraeskuinak Europan eta mundu osoan izugarrizko gorakada izaten ari dela eta izugarrizko aurrerapenak edukitzen ari dela. Ausartzen naiz esatera ere, Europan batipat eskerra esango nuke nahiko noraezean dabilela ere, eta zentzu horretan, ein batean, ez guztiz ere, baina ein batean badela ere horren ondorioa ultraeskuinaren aurrerakada hori, baina beste alde batetik esan nahi dut eskerra Europan nonbait indartsua baldin bada dela independentista eta soberanista den lekuan. Dela hemen, dela Katalunian, dela Eskozian, dela Irlandan, eta horrek zer esan nahi du. Guk gure proiektu politikoari, gure prozesu herritarrari lurralde bat marraztu behar diogula,
eta lurralde horretan ikusten baldin bada benetan badaudela, ez ditugun erronka berriei soluzio berriak eskaintzeko eta gehiengo berriak artikulatzeko agenda hori martxan ipini ahal izateko, horretan eskerrak aurrera egiten duela, ez? Eta hori da gure apostu nagusia momentu honetan. Unai Urruzuno, EH Bilduko mahai politikoko bozeramailea, eskerrik asko gaurkoan 11 biztara gerturatzeagatik. Zuei, eta nahi duzuen arte. Hurrengo arte. Kaixo, Anabel naiz, hemen nago.